Haupa berriz ere Idoia, orain kafetxo bat hartuko dugu, nola gustatzen zaizu zuri kafea? Raro izan arren ez dut gustoko kafea, tea. Bueno, ja ez da inarraroa hori. Tea, baten bat nahiko zenuke? Vale. Pues sumare ekarriko dituk, teak, tea eta ura. Eskerrik asko. Ez arrez. Bueno, lehen esan dugun bezala, eskerrik asko sumar, lehen esan dugun bezala, COVID-19 gaia alde batera utzi egingo dugu, desente egon gara hitz egiten horri buruz, eta konta iguzu pizka bat, ze proiektuetan sartuta zaude, zen enteratu gara, proiektu politetan zaudela sartuta. Konta iguzu pizka bat. Bakigu Lesboseko errefusiatu tokian egon zarela, kanpamentuetan. Nola izan da esperientzia? Oso zaila. De hecho, izan da nire bizitzan egin dudan esperientziarik zaiena, gogorrena, sufrimendu gehien eragin didana. Urtebete hau hemen Gasteizen Santiago Ospitalean lan egin dudan arren, azkeneko 7 urteak batez ere Afrikan eman ditu planean, urte gehienak Kongoko Republika Demokratikoan, eta azkeneko misioa hemen Gasteizen lan egin aurretik izan zen Lesbosen, Greziako Irlan, Moriako refusiatu kanpoetan, nik uste gaur egon zen zutearen ondorioz danok entzun dugula hitz egiten Moriari buruz. Esan bezala, sinestezina izan arren Kongo dagoen egoera, baina latzagoa da bizi dana. Bai, hasiko gara iruditzen baldin bazaizu Kongotik. Jambo Kongoko elkarteko sortzailea zara, ezta? Eta proiektua zertan datza? Jambo Kongo azkenean bada familia eta hainbat lagun eta bidean zehar sumatio esan diren pertsonen taldea gara, eta sortu zen Kongon urtebete, ia 2 urte, han bertan lanean eman ondoren ONG italiar txiki batekin, nintzen ospital batera lan egitera, eta hango egoera latza eta sinestezina ezagutu ondoren, azkenean jendea zizidan pizkanaka dirua ematen, azkenean han egon da beste ONG-tatik fidatzen ez nahi zenez, dirua zuri ematen dizut, eta azkenean taldea gerozta handiago egin zen, eta gure ONG-a eratzea erabaki genuen. Batez ere baditugu bi arloetan lan egiten dugu, bat da hezkuntzan, baditugu eskolak, bai maternalak, lehen hezkuntzakoak, bigarren hezkuntzakoak eta profesional hezkuntzan. Eta nik juten naizenean ere lan egiten dut Oianan galduta dagoen ospital txiki batean eta maternitate batean. Eta nola hasi zen sentimendu hori sortzeko, ze ikusten zenonzu egin behar zenuela sortzeko elkarte hau? Adibidez, kooperazio munduan hasi nintzen, erizain amaitu nuenean hemen, aurkeztu nintzalako Euskal Jaurlaritzak daukan proiektu batera, deitzen dara Gaztelaniaz Juventud Vasca Kooperante, eta jo nintzen Perura, baita Amazonas oianean lan egitera, bertan ezagutu nuen mutil bat Kongotik zetorrena, hainbat lan eginda, urte lan eginda, eta proposatu zidan Kongora joatea, bertan bere ONG txikiak erizain edo mediku bat bilatzen ari zalako, eta ez nuen pentsatu eta hartu nuen egazkina, eta jo nintzen Kongora urte bete pasatzera. Eta sartu zitzaidan el gusanillo, esaten den moduan, eta antze jarraitzen dut. Aurten esan behar da, lortu duzula Urrezko Zeledonia, ez? Lortu duzula urte kooperatzailea izateagatik. Egon nintzen Lesbosi buruz txarla bat ematen, eta pare bat txarla eman genituen eman ziguten estatu bat, txikitxo bat. Txarlei buruz egiten ari zara, askotan ematen dituzu hitzaldiak? Bai, askotan, eta adibidez nik beti izten dute, Jambo Kongo bezala baditugu bi arlo garrantzitsu lan egiten, bat da Kongon egiten ditugun proiektuak, baina hain garrantzitsua da niretzat eta guretzat, hemen, Gasteizen, Euskadin, Espainia mailan, txarlak ematea, Kongon eta refusiatuen arloan ematen diren egoera latzak salatzeko eta batez ere jendeak jakiteko. Nik beti esaten dut, biolentzia hau, munduan ematen den biolentzia nazkagarri hau,
gehienetan gertatzen da gure indiferentziagatik. Alde batetik jendeak ez dakielako egoera hauek ematen dirala, horregatik baliatzen diralako, jendeak ez dakielako eta beti saietzen dute jendeak ez jakitea, eta horregatik niretzat da garrantzitsua batez ere zuen adinekoen artean, gazterian, ni gizarterian fedea galdu dut, duela urte asko, hainbeste violentzia, hainbeste sufrimendua ikusita gizarte orokorrean galdu dut fedea. Eta orduan nire esperantzia bakarrik bada zuek, gazteak, benetan daukagun mundu latza eta naskagarria hau aldatzea, nagusietan ez dut konfidantzarik. Beraz, beharrezkoa ikusten duzu itxaldiak ematea. Da faktori garrantzitsu bat, Oso. kontzientziatzeko pertsonak eta hori. Gure ikastetxean egon zinen duela denbora bat, eta nola ikusi zenuen ikastetxeko ikasleak? Nola hartzen ari zuten informazioa? Oso ondo, benetan, heldu nintzen etxera eta nire familiarekin esan nuen, benetan oso ondo harrituta heldu nintzalako. Ze azkenean ez da gai interesgarria, esan bezala, oso gai latza da, biolentziari buruz oso argi eta oso bortitz hitz egiten dut, eta oso harrituta geratu nintzen oso ondo hartu zutelako, superadi egon zirelako denbora guztian, eta esan bezala niretzat oso garrantzitsua da, zuek zarete nik heldu nahi dudan publikoa eta kontzientziatu nahi dudan publikoa, benetan zuen esku dagolako, manifestaldiak egitea, politika berria egitea eta batez ere buruak aldatzea eta datorren jendea asko hobeto onartzea eta tratatzea. Hemendik aurrera, ze gertatuko da zure elkartearekin? Ze proiektu gehiago dituzuz pentsauta edo? Bai, pizkanaka aldi oro, nik hemen Gasteizen egoten naiz normalean, baina urtero 2 edo 4 hilabete bueltatzen naiz Kongora, orain espero dut uda hontan berriro bueltatzea. Eta lan egiten dut misionera batzuekin, badira Espainian jaiotako hainbat emakume, baina Kongon badaramate 50 urte, beraz badira kongoleñoak. Baina beti sortzen dira, adibidez asko lan egiten dugu ume soldaduekin, pelikuletan ikusten dana ez, hori errealitate bat da Kongon, asko ematen da, tamalez, eta adibidez ume hauekin lan egiten dugu, ospitaletan, ezan bezala, maternitatea duela pare bat urte ireki genuen, beraz, beti hain da egin behar dena, hain da txirotasuna, hain da violentzia, beti dagoela zer egiterik. Esan duzu da joango zarela edo posible baldin badaukazu joango zarela. Ze egoera honekin, koronavirusaren egoera honekin, ze espero duzu aurkitzea? Han adibidez, inpaktua hemen baino askoz gutxiago izaten ari da. Egia da hemen Espainian dana itxi zutenean, bertan ere itxi zuten, detektatu zituztelako hainbat kasu, baina oso heriotza gutxi izan dira. Eta gaur egun monjek esaten didatena da, ospitaletan ez dagoela ez gaixorik, ez hildakorik. Gertatzen dena da, alde batetik oso gazteria, oso populazio gaztea dela, adibidezan bizi esperantza badira 55 urtekoak. 56 urterekin ere egiten dira, beraz ez daudela 80 eta piko urtekoak. Eta bestalde ere, hain daukate immunitate sistema bada gurea baino askoz potenteagoa da, azkenean txikitatik beti hainbat gaixotasun pairatzen dituztenez, antibiotikoak existitzen ez direnez, beraien gorputza askoz prestatua dago patogenoi aurre egitera, beraz, zorionez, kasu honetan, inpaktua emangoa baino askoz gutxiago izan da. Ta Kongo alde batera utziko dugu, konta iguzu pizka bat Lesbosi buruz ze gertatzen ari den, zeren zuk deitzen dituzu kontzentrazio kanpoak, zergatik? Azken, nik beti esaten dut ez zaidala gustatzen errefuxiatu kanpoak hitz egitea. Benetan, Europar Batasunak egiten ari duena, badirelako kontzentrazio kanpoak. Adibidez, Moria errezenean, ni lan egiten egon nintzanean, genetuen 25.000 pertsona baino gehiago, 2.500 pertsonentzako eratu zen kanpo batean. Zer esan nahi du horrek, azkenean, ni zuek bezalako pertsonak, familiak, Siriatik, Afganistanetik, etorrikoak gehiengoak, bizitzen ari dirala kanpin dendetan. Lesbosen, klima bada Gasteizen baino latzagoa, badaude -5 gradutan, udan badira 45 gradu. Beraz, bizi baldintzak badira guztiz inhumanoak, benetan ez da Kongon, ez da Afrikan
ez ditugu ikusi hain errefuxiatu kanpo latzak, benetan, eta hau, insistitzen dut, Lesbos Europa da. Eta Europar batasuna eta gure gobernuak badira egoera honen eragileak. Eta egoera hain da latza, imaginatu dezakezunez, ez dago ez higiene neurririk, badago komun bat 100 pertsonentzako, ez dago inolako medikurik, pero 35.000 pertsona hauek ez daukate mediku bat ikusteko aukerarik. Eta zuen adineko, normalean 15 egunetik egunera tokatzen zitzaidan zuen adineko gazteei zainak jostea, bere buruaz beste egiten ari diralako, hain den latza eta inhumanoa benetan bertan bizi diren egoera. Europar batasuna beraz ez du ezer egiten, eta galdetzen zaionean edo kontatzen zaionean horrelako gauzak, ze esaten du, ze eskusa ematen du? Egiten ari duten gauza bakarra bada gu kriminalizatzea, bertan lan egiten ari garen kooperanteak, eta gu kontatzen ari garen kooperanteak gartzenan sartzea, amenazatzea, precisamente nahi dutelako hau ez kontatzea. Azkenean hor bada Europak eratu duen basurero bat izan daiteke, eta beraz ez dute nahi azkenean beste Europako jendeak hau jakitea. Horregatik esaten dizuen, niretzat hain garrantzitsua dela zuek hau jakitea, baliatzen direlako horregatik, jendeak ez dakiela infernu hori existitzen dela, eta horregatik jarraitu dezakete hori mantentzen. Orduan oso garrantzitsua da jendeak jakitea, hemen Gasteiztik ordu batera, hegazkinean, badagoela nire bizitzan ikusi dudan infernorik latzena, bertan lan egiten genuenak Medicos Sin Fronterasekin, geunden danak 5-10 urte esperientzia genuela kooperazioan, gentorren Kongo bada kontsideratuta munduko herrialderik violentoena, nire kideak bazetozen Afganistanetik, Irakik, Yemenetik, munduko gudarik latzenetatik, eta danok kontziditzen dugu Lesbosen bizi duguna izan dela gure bizitzako latzena eta bizi baldintzarik inhumanoena. Eta gure eskuetan dago zerbait egiteko edo? Nik gure eskuetan eta zuen eskuetan badago pentsatzen dugun potere baino gehiago, esan bezala hau mantentzen da gure indiferentziagatik, ezer esaten ez dugulako, hau baimentzen dugulako. Nik beti esaten dut gaur egun ni oso lotxatuta nago Europea naizenez esateaz, eta sentitzeaz Europarra, segu gara benetan inhumanoenak, Europa bada saltzen duena giza eskubidean sortzailea dana, eta benetan bada giza eskubideak gehien zapaltzen ari dituena. Eta egin dezakeguna da kalera irtetzea, manifestaldietara joatea, eta bakoitza gure esku ahoak isiltzea, gaur egun igotzen ari den extrema derecha, buloak, los menas, beti izaten kriminalizatzen direla, menak badira zuen bezalako neskamutilak. Beraien familia hil egin dutelako, ama bortxatu dutelako, eta ona etorri diralako. Orduan, benetan diskurtza hauek entzutean ere aurre egitea hori bada benetan lehenengo eta pausu garrantzitsuena. Pues mila esker gurekin egoteagatik. Programa bukatu dugu hemen, mila esker ikusteagatik. Gogoratu, zaindu zaitezte, maskara jarri, distantzia mantendu, eskoak garbitu, eta gu bueltatzen gara hilabete bat barru. Mila esker gurekin.